San Sebastianak orokorrian disfrutatzeko festa batzuk. Eta gustatzen gaina parte hartuz eta zer daudenak ikusiz disfrutatzeko festa batzuk. Kanpotik ikustie bakarrik festak asko esan die, eta gustoa ibili naiz. Baina gero parte hartze zuzena da on momentutik hori beste gauzea da. Hori da guztiona eta danauk egin behar gendukena, eta bakoitze beren narroien aski, baina parte hartze zuzenakin festa beste, hori da festa egitien eretzako hori da. Ohituta neuen hori plaza jutea en plan gurasuek ikustea eta bertako burrunbaie kristona izatea, ez? Eta barrutik bizitzi eta gaina familikukin oso politxea izan zen. Beak beti esaten duen, zu mama jarri aurrian, gu jarriko gehatzien. Eta gero esaten du oso familiarra gehala, baino gehiegi askotan orduan. Bueno, gure tira bira. Al estar dentro, tocando y eso, es que es una maravilla, ¿eh? Lo vives de otra manera y el ambiente y todo, yo creo que ni la lluvia, ni el frío, ni nada, no sientes. Es que ni ceno, el día de la tamborrada ni ceno con el grupo, pues no me entra de los nervios y tal, y la gente me dice, pues, llevas ya 30 años y todavía, si te las sabes, pero es igual. Gaztetan parrandako egune eharra izetezan, eta lagunekin da festagiruen afaltze genuen, gero musika eharra entzun da danborra jo, Gaztetan kristone mozilukin atabalak puskau, danborren bate bai. Kuadrillako mordozka bat erten ginen, eta oso esperientzi politia izan zen, bai hasia faitatik eta bai gero jotzen egon ginena, ez horren beste, eta nola esan, espiritu San Sebastian ero azpeitianismo zea hortatik pixke eta arutzeko zea iguel, baina bai. Nik iruditu izan zat dala pixket kopia bate bai, baina nik uste nortasun bat hartu indula ja, festa horrek. Ni bakarrik egit, niretzako San Sebastiana dira, azpeitiko festain nagusienak, dudik gabe. Bai. Behin ez dut erten, Erasmusen egon nitzela, eta gau hortantxe, bideollama dintzuen, momentuen, zen nahi neuen ja han buru hemen neukela, bai, niretzako ondoko egun politxe izan. Bueno, bi egun horiek oso beharrak. Nik uste azpeitiarrak barrun daukeun zerbait dela, eta oso garrantzitsu dela, bai txiki-txikitetiken hori bizi izen deu, ez? Hemen bizi gehanok eta antzeman egitea, ez? Oso importanti da bai. Ba, ni uste azpeitiarrak azkenin txiki-txikitetiken dakeun gauza da dela tanbora die, eta barrun dakeun gauza da eta espontaneo gertatzen sentimendu bat. Esango nuke azpeitin dauden festadatik igual nire guztokuna dila. Azkenien iluntzeko 12an plazie beteta ikustie bezalako niretzako ez dago.
6 dira. Hasiak dira San Sebastianetako danborrada handirako ensaioak. Azpeitiarrak gogoz daude. Ama, nun dau danborra ensaiatzeko berdet? Beitu ganbara nahi noa. Bale. Beste bi elkar. Nun ote dago? Martina aldai. Atxiken tanborra. Ze polit. Ta mamana? Ez da baurrutiango. Hemen atxitxe. Ta mama? Lehenengo aldiz, elkartek, talde danetan emakumeek Azpeiten 2011 ertentzien. Hori atzo da, atzo. Eta egia hitz egiten, hoxe, 40 urte dela emakumeek tanborradan ertetzen hasi zinetik, 40, 41, ez dinak. 2011, eta gezurre emateu, atzo da, atzo da. Bai, bere urtetako lana suposatu du, ez? Eta gu Gizarrizpeko Zorginetan, azkenean, igual 15 bat urte edo ibili ginen. Eta ni uste dut, hasieratiken ia bukaeraino, hor, kontu honekin ere buru belarri ibili izan ginela, ez? Guretzako kalea etzen inorena, baizik eta guztiona. Eta orduan hori izan adierazliek garbienetako bat, ze gizartetan bizi ginen. Eta gero, ekintza txikiak egiten genituen, ez? Bat adibidez gogoratzen dut, nahiko esanguratsua izan zen edo, pegatina batzuk atera genituen, ez? Eta orduan tanborrada hasi aurretikan, joan ginen taldez talde, eta ibili ginen banaka-banaka danai, ez? Atera behar zuten pertsona guztiei edo eskaintzen. Eta hor garbi ikuste zen, ez? Bakoitza ze jarrera izan zuen pegatina horren aurrean. Irudia zen oso sinplea, zen tanbor bat eta pertsona baten gorputza, alderdi bat gizonezkoarena eta bestea emakumezkoarena, ez? Baina oso adierazgarria zen, eta jendea batek ondo hartu zuen pegatina hori, beste batzuk esan ziguten edo bere taldean iritzi politikoa batei lotutako zerbait ez zuleutela hartzen, edo eta, mila arrazoi, eta beste batzu, igual bizkarra, zuzenien bizkarra ematen ziguten, ez? Orduan, ez dakit, jarrerak danetiken egon dira, ez? Eta lehen aipatuetan prozesu horretan, nolabait xamurtzen jundan bide bat izan da, baina momentu batzuk, igual ez dira oso batzeginak izan, ez? Aldarrikapen hori aurrera emateko garaian. Anonimatu nizenin barbaridade asko esateie. Eta nik uste hasiera baten igual apetxuo hartze genitula, beti bezala ikuspegi feminista batetik, pedagogia egiten saiatzen, berdintasune goizo behandua aliako zanan, esperantza zea horrekin, baino nik uste geroa jala zaitzen joan ginela, ezke ezin da bizi oso atakiei erantzuten egon. Eta uste pixkenaka
eiten jundan bide bat dala. Bai, moldatzen junda, jendearen jarrerak pixkanak aldatzen jundia, pixkat prozesu luze bat bezala ikusten denik. Eta gero baita koinziditu zuen, bai Hondarribi eta Irungo alardeen borrokarekin baita ere, urte batzutan hor. Eta hangoa ere ezagutu genuen, gu Izarrizpeko Zorginetakoak ere jun izan ginen, hango antolatu izan ziren hainbat gauzetara, eta ikuste zenun baita ere, antze giro zegoen, gero herrian ere. Eta hemen, gutxienez, hori, ibilbide hori ikusten da egin dela, igual beste leku batzuetan ez da berdina izan. Edo, oraindekan ere dauden moduan dauden, eta hemen bai. Osea, alderdi positiboa hor dago. Hanetani ere alardien, Irungo alardie jodegu ere, eta han igual fuerteago izan da, ez? Ni jo nintzenien lehenengo aldie oso gogorra izan zen, eta hemen ez da gertatu, eta hori da eskertzeko Azpeitiai, ez? Azpeitiarrei. Bai, kritikak egon ziren, baina inongo momentuan izan zen hori violentoak edo, kritikak beti gaur egun ere. Zorionez, garatzen jungean bezala gauzek aldatzen dituzte, ez? Eta nik horretzen garai hartan ezketzaun diskusio bate be emakume tanborran artean bertzun nigoz. Ola zan da, bueltaik etzikon ematen. Ola izen bertzun da, nik uste bakoitzek bere papela gendukela, ez? Neska kantinera, eta etzikon beste bueltaik ematen. Nik uste hori geroa etorrik dan garapen bat izenala berrezkue, eta naturaltasun guztiz egin dan zerbait dala. Hombre, lehen osan, oportunidadik ez gendeukelako. Oso zaila da lortzie borrokaikin gabe, ez da? Tokatzen zaigu zuri pixke borrokatzie, eta baina ala eta guztiz ere esate zuten, nahi bitzi zaite aspitien evoluzio hori nahiko modu lasaien eta modu positibun eman dela. Talde batzuak kenduta, ojo, nik diskusia latzak eta potolak euki ditut. Latzak eta potolak. Nire kasu zen, nire atiek erten du urtietan tanborran, nire nahi traji intzion tanborradan ertetzeko, baina hil baino 2 hilabete lehenu arte, beak etzun nahi ni tanborra jotzen ertetzia. Orduan, gero beak intzun, 2 hilabete lehenuo, traji iskinizin eta ni ertetzeko. Baina urtietan egon da bea, ez emakumeen tanborran ertetzeko kontra. Baina, azkenien anekdota bat bezala bizi izen dugu, oin grazile eta dana iteula. Adibidez, nire amakin hoxe gertazan. Naizula bere atxen sozidadetik erten, etzio ben utzi. Etzio, berez ez da arrazoik, baina ez da, garai batzutan dana olazan, eta igual oaindiken batzutan hoxe gertatzea, baina danak berdine egea eta baina garai horietan, Igual la mujer tampoco eran de apuntarse como ahora. Ahora se apuntan amigas, jóvenes y tal. Antes, en aquella época, pues no había tampoco muchas que se animaban. Nik uste pixkit baite iniziatiba falta, gure garai egietan behin iniziatiba falta hundia zegoen. Gure aldetik oso talde gutxietan funtzionatzen zuen emakumeek. Soziedadeik egin ez da egon. Orduan, nik uste iniziatiba falti emakumik hor asko ikusi daula, asko. Nei, 15 taldea berri zenuen konturatzeko emakumike parte hartu bertze bela eta beste arlo guztietan gizonan diken zergatik nolako bere iztasunek. Egon bertze bena hori ez nuen entenditzen. Azkenean ideologi bat zegoela horren atzean, patriarkatua izena duna, eta horrek azkenean gizartean eraikita zuela horrelako pentsamolde bat, zuzentzen zuena gizartearen funtzionamentu guztia, ez? Eta emakumeak gizarte horretan bigarrengo mailako izaki bat edo moduan jartzen zuen, ez? Eta horregatik festak ziren azkenean horren adierazle garbienetako bat, ez? Emakumea izan behar zuen agente pasibo bat, ez aktiboa.
asko eta asko emakumik erten dinak soziedade zehatzak ez euskeben elkartik ziren. Ordu adibidez, mendizaletan, etzan oinbeste kostau, zan mendire jute zan jendien artien da jaiero, ibilaldita jute zan jendie, gero mendizaletako antolakuntza, ibilaldi hori prestatzen da bar, nire lagunekan ibiltze ziren, mutilekin batea, eta, bueno, lan horietan ibiltze ziren bezala, azken finien gero errexo izen zanan parte hartzi baitare danborra dan. Nire lehenengola konstientena izen danborra di izengoa, 84 nire lagunek ertentzen egun hortakue, eta hor nik nahi nun behaien onduen egon, eta hor kontura honitzen, hiru bat talde izango ziela emakume bakarrik ertetze zebenak. Izango ziren amnistiakuek, arrantzaliek, eta gero nire lagunek mendizaletan. Ez dut uste beste inun emakumik ateatze zanik. Garai hartan hori oso gaizki ikusite zauen emakume danborra jotzen artetzia. Eta, lehenengutak ez dakit beste batzuk esate behar lehenuo beste batzuk hartentze behar kamuflauteo edo talde maten, baina hola gure taldi izen zen, amnistiako taldia. Amnistia taldie sortu zen 1980an. Emakume taldetiken bagabiltzen bi urte lehenu hori bai danborradie atea bergenduke. Eta nola nahi gendun guk emakume utxe zizetik etzan posible izan. Oso emakume gutxi ginen. Detaile bat akorratzen naiz, ni orduan gau eskola nabilen, alfabetatzen da. Eta antxe esaudu nitunen neskagaztiek, esan ipani joen, nola taldia ateatzeko murun ginen eta nahi altzen da. Ui, zer ridikulo zantzin batek. Eta neuri benetan, urrungo San Sebastian egun nien karrozan ikusi nuen beha, zan nahi ridikulue, sentiuko nuke hor. Baina, hola zegoen gauzi eta orduan asko kostazitzekun. Baina aurrea ez egitzie eta horri zitzekun lagun bat hiltziek. Arantxa arrutik gendun, izugarrile, hil intzitzekun. Geldiu ginen umezurtz, ondik emozionaiten, ez? Umezurtz geldiu ginen ure gabe, eta gehiago burek ez gendun altxo. Ez da sekule rekonozitu izan da izugarrile izan zen. Haren borondatie, haren argitasune, daneako prest. Eta hiltzan, bezperan gabeko amabiten apartako ginen, papelak pegatzen jardunde, eta urrengo izin abisue behatziten otzeintzieben hiltzala. Istripuz hiltzan, lanea zihula, istripuz hiltzan. Gau gizonezko sartu zen, gendun beste talde batzu bazauden orduan, momentu hartan, kulturaldetiken, eta Euskal Herrian euskeraz, ekologistak, eta hola bazien, beste lau bat edo bazien. Eta hori guztien anagramakin, atea gendun bandera hori, danan parte hartziekin, dana batea. Eta gero karakter bat eman bertzitzeko baita ere, eta horren nagusiki oso bero zegoen momentu hartan amnistiko denbora hori, oso momentu berun zegoen, eta orduan are eman ginen baita, karakter fuertia. Beste rebindikazio joien danan gainetiken, eta emakumin rolak aldatzetiken, emakumin rolak, orduan aldaken zen gizona abandera duen jarri, emakumie zuzendai, eta kantineraik ez, kantineraik gabe. Oso irutzekin, figura gure etzitzekun bate, ez gaunden batea dozarekin. Eta, jendiek zea beriatze zion. Gauza raro batzu egine bezala, ez dakit. Hasiera hartan, izango izu betu udaletxien, ni zuzendai hasi nitzenien aurreko urtietan eta itezan bilera egitezin udaletxeko udaltzaingo barkau. Jesus, udaltzaingo ni berriz. Zinegotzilekin. Eta kriston gora bere euki gendun. Batez ere, bi hiru gizon bat zauden, emakumin kontra, baina hola. Kostau zikun ikeragarri. Zorionez, gaur egun ez da berdin. Agia poliki emakumiek geureleku hartzen, ez? Baina orduan izen zan oso gogorra. Danak, aurka danak, baina hola, kriston bronkak eukikitun udaletxien. Ni de kasualidad izan zan, ez? Nire lagun batek esan zigun arratzalde taldien
hori emakumeek irteteko eta hori, eta ni eta beste lagun batekin esan genuen bilo baietz. Eta, bueno, superbien, oso gustoak, kalian ere, gu disfrutatzen kristona eta mozioa. Oztopoik ez, baina, bueno, kalian ikusi genitun, pues de todo, betikoak eta beitu horiek eta olako gauzak, ez? Ta ni dake gogoan nire aitak esan dakoak, bukatzeakun, etorri zan, besarka daman, eta esan zian oso harro nagozu, zutaz, orduan ni horrekin geratzen naiz. Nik Danborradako gaia aipatzen dugun bakoitzien iruditzen zait, aipatu behar ditutela Mikelen Bortxo eta Begoña Unillo bere maztie. Beretan izentzielako aurreatu batzuk. Hau da, oindala 40 urte hausartzie edo aurrepauso hori ematia, hau da, esatie emakume talde bat ateako deu, hori momentu hortan espirien zen bomba bat, eta erten bertzebenak neskak baizien baita ere nire ikasliak. Bueno, gelan ertentzun konversazioek eta behaiek etzeben nahi erten. Karo gu bakarrik, neskak, nola ertengo deu, zelotza, zezan berdu jendiek, eta ni, undoko diskursu botan hilo ben, nola, zue dauke zuten oportunidadia, osea, benetan, osea, zue etzeate konturatzen dela emakumin aldetik edo emakumintzako ze pausodan hori, undoko mitine botan hilo ben, eta bertan gelan zeuen lehen aipatutako Mikel da Begoñan alaba. Nun baitarek, bazkaltzen naizela, komenta hointzun, Bego gaur esan digu hau, eta erantzun izen zan, aizu, atxeketan bak esan dibe, animatzeko eta gurekin ertetzeko. Claro, diskurso hori botata gero, dudigabe tokatze zitzetan ertetzi, eta erten nuen ikaslik. Ze esperientzi izen zan? Nik erten nuen, eta ez dizut esango, ni pixket beti izen ez hausarta, baina, nire kezka bat neuken, lehenengo aldiz, olako emakume talde bat, gehiago esango izut, nire atxei ez nion esan. Nire amak esan zin, atxei ez komentau, porque ez nekilena da, ze reakzio giko zuen. Neure taldin erten aurretiken, barrenetxeatiken erten itzen, 2 urtin eola. Eta, traje baldao, bale. Inogetzin behitu emakumizeo gizonezku ze, inola zerez, eta gaztadoretan eta gutxillo. Berritek sartu ginen danok emakumidea, gaztadorin taldin. Danok. Erten ginen lehenengo urtien, ematezun nahi tein dugu zozezala. Porque espatarilek zeguzten, espatariletan emakume emato beste jungo zan, ezke zuzen da, eta tanborjole, danak emakume ginen. Orduan, nahi eta, zemete galdeu indi, nahi eta inaldezute hori eta ez zan izen pentsaut eta emakume talde bat eta berdo, baina bala suertau zan. Ordura arte ez nun intentaurein mobidak ebitatzeko. Eta jaben hori atxeil zanien, sozioz hartu nintzen, trajie banauken, eta orduan soziedik elkartik etzin dinungo oztopoik ipini ertetzeko. Nik uste etzako bela beste erremeioi geldiu. Soziok emakumiek sartzen jundin enien, tragain berri zen debela, taldin erten nien bergendula. Dakit kasu bateku egaina urte batien emakumik etzen benien lagatzen ertetzen, gure taldien emakume batek kamuflautu erten zula. Bai, hori da urtietan kontau izan deben. Nik zango nuke, noski emakumeek indebela lan, emakumeen presentzia indartzeko. Nei irutzat gehiena emakume behaiek ezin dila. Emakumeek behaiek. Emakumeek. Emakumeek. Klaru dago, emakumeek indula. Hombre, nik uste emakume behar izin dela... Nik uste emakumeek geukin deble, bakoitze bere lekutiken danak saiau gehala. Gehien bat emakumeek dudei gabe, baina azkenin gizonak aio azinatatzen. Emakumik lan ainarren gizonak ez azeren nahi emakumik etzinatako. Nik esango nuke bai emakume batzuk eta bai gizonak ere. Gizonak egon zien ondoan ere, behaiek ere entzun zuten. Argi dago emakumeek indula lana bide hortan aurrea egiteko. Irutzezat, baite ze bide lagun dituzun aldemeniene importanti dela. Hombre, doi gabe emakumeek.
Dudik gabe emakumeek, gizoneskuk oso posizio komodun daude. Osea, guk errebindikatzen ez deun, edo eskatzen ez duen bitartien, behaiek de protagonistas de la fiesta oso guztua daude. Hori garbi dago, ez da? Osea, gizonesku tanborradan eta gutxalotzen, hori gustatzezako pila bat, eta garbi ikusten da beste zenbait herrietan gertatzen dana. Emakumeak. Eta batez ere, mugimendu feministan edo horren inguruan lan egin duten emakume askok, ez? Ni uste dut azkenean oinarria hortikan sortu zala, ez? Esango nuke danok. Nik esango nuke danok. Nik ez nuke esango emakumeek, gizonezkuek azkenin herriek. Garai baten emakumea zan ikuslen artin gehienena. Eta gaur egunean, esango nu gaina talde batzutan, adibidez, korogu kendute, beti emakume presentzia handia izen debenak, talde batzutan esango nuke igual emakume gehi hortetzen duela gizonezko. Lehen urtien uste plazai hau, eta flipauta galdu nintzen, derrepentin hasi behitzen ingurura, eta zenbat emakume gauden, kaletiken etzea konturatzen, baina plazai hau da, harritu ziten zenbat ginen. Egia urtietan askoz gehioa jungi dela. Gertatzen da, ondik, elkarte elkarte askotan bazkidie gizonezku die. Orduan, behaiek ertetzen debe, eta handarrak ez de bertetzen. Elkarte kopuru badauke be, elkarte bakoitzin daude, hainbeste tambor jole. Orduan, emakume asko egon goi esate benak, nik ez dut sekule oportunitatea duki, nire gizonan elkartea, porque da, nire gizonan elkartien ez didaten egia, ostia benei oportunitatea ematen. Orduan, parekidie, niretzat bai, nik uste parekidea izeti da, nahi dunak nahi duen postu uniotia. Orduan, gizonezkuek, zeba ez gertetzen kantinera o bandera da, ez? Ikusteten hau da, parekide izeteko benetan, nahi dunak nahi duen leku nuen berkozun. Azte bale magea, danborra jotze benak kontatzen azten bagea, bai, esango nuke ja baietz, kontatzen baitugu bi generuek. Gero ordiez hartuko hor baita ere, ea zuzendaiek, zenbat dien emakume zenbat gizon, ea kantinerak eta banderadak oindikene zeinek betetzeituen ez, emakumiek dien nagusi hor. Orduan parekidie, bai kopuru aldetik, danborra jotzen bai, baina beste postutan nik esango nuke ez.
eskolatan gero eta mutil gehiago atatzea bandera bezala, edo kantinera bezala, eta orduan nik uste toi helduen tamborrada ere pastakoala, eta hemendiken urte batzuta mutileke atakoiela. Lehenengo hau sartu arte oso zaila izango da, baina behin ja lehenengo hau sartzeanin, bandera bezala atatzen, orduan ja bai beste taldetan ikusiko ala gero eta mutil gehiago atakoiela. Nik ikustet, baina ez da hit. Nik ez daukat zer kontra, baina igual igual jende edadetu ere ez, baina hola, jende igual zaharro dana eta bendik tamborran ez du ikisi hola eta igual zoze kontran dauke. Eta orduan igual grupo hortako zea da eta igual ez duzten. Baina bai, atatzie, osea... Ya salió Machote, ya hace muchos años salió Machote con su bandera y con... Bueno, iba alegre y daba alegría. Nik ustet, ertetze zuenak horrek bai jendiz hartzezala behakin pixket. Hortan nik ustet Azpeitiko herrietzala oso ondo portau. Osea, pixke kantinerito eta pixke katxondeo, eta igual nire bai, danok katxondeatze ginen pixket, ez da? Baina, bueno, zorionez, gure jutegia mentalidade aldatzen eta juten gehikisten. Egile da, oso ikuspegi diferenti emantzakola. Gizonezkuk erten du bandera bat egin eta hemenueni. Ez? Emakumi ere hemenueni, baina beste era batea agertze da. Ojala, ertengo balu, gogu dauken horrek, tamborra gotzen eskak ertengo duen bezala. Baina zailagoa izango da, porque oso estereotipauteko asuntu da. Eta umietan estereotipo horiek, haidi, puskatzei edo eite da aldaketi, baina helduetan hori nik ez izango da. Nei, pues, txikitatik beti hori izen zait, eta txikitan beti esate ziren hori neskantzakota zala, eta orduan nik zuzen da aukeratzen nun, baina inoiz ez ziten tokatzen. Eta orduan, ja aia zen momentu bat, jake, esan nun, ja bandera edo apuntan nitzela, eta hor ja esan zen, bale. Gero kale arte nintzenin, zean eredadeko batek, bere anaiei izan zion hori, eta horrek parre intzun. Baina nik uste hori eta ikastetxetatiken danok ari gehala saiatzen garbi dao, ez da hieneon hori ez, rol desberdintasun hori. Ez da neska edo mutil kontue. Ez daude papel batzuk bete berdienak eta berdin da generue, osea, zu nahi dezunean. Ez da, askatasun hortatiken, nik uste hori aberatsa dela eta lortzen nahi gehala, eta, bueno, ikusiko dut, demorik ezango, zer lortzeien. Ezke, hasi dana da, rol berdine, sexu genero desberdin bat betetzen. Ez dut esango negatibu dela, porque aurrea pauso bat da betire, baina ez dakit zenbatean laguntzen etorkizuneko tanborra da hori garatzeako orduen. Kantineran papela helduen tanborradan? Nik hor kontraesan handi badauzket, ez da. Karo, nahi bitzat papela penagarrile batzutan. Baina beste aldetik, nola lan egin detan, edade hortako ikaslikin ikustituzu ziruzio daukaben, bai. Nik bere garaien erten nuen, kantinera. Oin, dauketan edadikin edo dauketan esperientziekin, nik garbi dauket ez nukela ertenko kantinera, oin. Nahi debe nahi hori mugau, nik hori nio beke mugauko. Hemen bazkidea badao, ia 3 aldiz izan dit, kantinera bandera erten berduna. Eta esan diot, karo, eta ez dakit benetan nahi dan, katxondeu nahi dan, eta esan diot, kilo batzuk izti duenin, bestela ez, esan diot, ez dakit. Katxondeu nahi dan, baina baten itxe garrituko garek, baina pixkete, izatea kontra italdeare, kantinera erten berdean egiten, erteza. Baina, esan etena da, hor ja pixket txoke desenti zego litzeke, hor ja aldaketa, nik uste hor ja bai. Berez tonteri bada ze nik gizonezkun traje jartze, baina gaina gizonezkuna, ni baino 8 tailan dio, txapela hundile, zea, buf kamuflaute, totalmente, orduan, zeatik ez gizonezko batek gona bat, o trajie,
diferentie, Gona inoiz gendu bat. nahi debena, baina esan nahi, ez zatela tokau inoa itzie hori. Matematiko gogu baldin gertetzeko kantinero bandera edo nahi eta txistu jotzen erretzen baina daure, erten daiela. Azkenin, bagoitze hemen nahi du nahi du libre egat, eta nahi baldin mau, zeatik genez. Nahiko alnun, nik pertsonalki ez, era hortatik. Orduan, nik nahi, oez nahi, berdintzait. Hau da, erten beduna nahi duenak ertetzi nahi baldin mau, aukera horik ibar. Eta normalizauden bezala helduetan zeatik ez, azkenien danontzako festa badie San Sebastianak eta ertetzien nahi dunak, ertetzien nahi duen bezala ertetzia. Hauke kantinero nahi baldin mau, kantinero eta neska batek zuzendai ertetzie, zeatik ez. Gelan galdetzean zeinek nahi duzu zendai izen, ez zaioen mutilei galdetzen baizik eta gaur egun nik usteet nahiko hartuta dagoela eozteinek atalaikela zuzendai eta bai neskak eta bai mutilek apuntatzeiela. Gauzi da, pixki badagoela ikusita zuzendai hori, figura bat, urte asko manteniu berdana, eta ez beti segida emartzagona, eta ez netzako izan berru pixkidek gauza, aurten baten nahi gerten urrengun bestiek gizon emagun izin daiela, ertetze aukera hori. Gero egia da ez daudela batzu badaude, baina gehien txuena ni uste gizonezko izango dela. Horren segartile nesuke jaingo erantzuten ondo. Es que director no quiere ser nadie. Claro, tú lo que quieres es ir tocando, cenar tranquilo y beberte tu gin tonic, y para ser director no hay que beber. No hay que beber porque se te va la vida. Justu aurreko urtien zuzendai atetzeko aukeri aukinun, da hori ja izan zen, ja elto. Bada papel importante ban iruditzai danborradan. Orduan hori emakumiek itie, ez daude asko gehi esan. Ez daude, adibidez, 4 ensaio edo laitei ez, 4-3 ensaio, eta azkenengo ensaioen bildu ginen zuzendai danok, eta akordatzen naiz behitu ingurura eta danak ziela gizonezkuek 40-50 urte ingurukuek. Eta emakumi 4 geunden. Ni neulengo urtin harritute geldi honetzen kalin kartela ikusi nuen 5 emakumeo bakarrik ginela zuzendai ertetzen genuenak. Eta zen bakarrik? Ez da posible, eta zinitzen talde danak kontatzen. Eta gile zan. Osea, 5 bakarrik ginen eta ez nintzen konstientea, engutxi ginenik. Amendiko 20 urtea, hola, igual, talde gehiago igual ikusi genitu, baina nire ustez bestela normal. Porque cada vez hay más gente que quiere tocar y jóvenes. No se respeta la edad. Ahora ya te salen con 16 años, 15. Pero no puedes hacer nada contra eso. No puedes ir al grupo, oye, tú no sales porque tienes 15 años o tienes 16. ¿No? Mi padre me ha dejado el traje o mi amigo y este año salgo. Bueno, no te vas a cabrear. Los estatutos no. El ayuntamiento ya tiene los estatutos, pero no se cumplen. No se cumplen. Emakumeen ustez ondik eta gehiago hasiko dela Tamborran ertetzen, ondik rekorriduak, eta bere hortan ustez antzegu zeukau. Uste matiz batzukin, baina... Pues espero que sigan igual y que no se dejen esta fiesta porque es muy bonita. Ni pentsatzen batzun esku o besten eskuen zehose aldauko ala. Nik ez dut ikusiko zoritxarrez, ez dut duitzen.
Ez zat iruditzen, nahiz hemen egongo. Oinguen oso antzekue, neskak eta mutilek, gizonak eta emakumiek danak batea, eta aldun herritar gehienak ertetzie Danborradan. Ez que talde gehioztik abitzen, nola talde gehioztik abitzen. Guen izeit naiz, adibidez, zu pentsau, emakume talde batek erabakitzen duela, talde bezala, izu, gu gertan ingo dugu. Ni zein naiz hori oztopatzeko. Baizu, plazan kabitze espaldi magea, erdikalin gerauko gea, eta erdikalin geratze kabitze espaldi magea, bajongo gea betarra bizteta. Baina, horregaitik gen, emakumeak, hau da, gizartek emanin berdi oportunidadi, aspetik horriek emanin berdu oportunidade hori, baina baita ere emakumeak, ez dakit, exigiu edo ez gerau bakarrik txalotzen baizik eta esan, hau da herriko ekitaldi eder bat eta nik ere parte hartukoen. Danborrada da azke bat. Herritarrak parte hartzen dutena eta azkenean elkartzeko momentu, ilusioz betetako momentu bat bezala, baina askatasunez, guztiontzako berdintasunez eta askatasunez egiten den gauza bat. Garai baten politikoki dana batzezan, egizute hor beti otezin konotazioak eta bukaeran komunikauek eta zeak eta mila histori, eta hori ere, danak barrun zartut ere, alare eskuiguk, eskerreguk, goikuk, behekuk, nauzile langilik danak zartzezin hor da. Alde hortatik oso aberatza iruditzen zaten, eta usten dut, etorkizune eutzin berde joule, zeren eta mehezi dute, azpedien ditan gauzeik eleanten eta bat. Neuk ez nuke konfigurazio militar hori ikusi nahi, beste erabateko festa bat antolatzen nahiko nuke. Gaur eguneko festa ereduek eta gaur eguneko tanborradik ez du reflejatzen gizartia. Reflejatzeu Azpeitiko tradizio oso zehatz bat. Pertsona oso zehatzantzako eindakue. Horrek ez ditu danak inundik inoa inkluitzen eta festa inklusibo batzuk, ni nahiko nuke festa inklusibo batzuk eukitzie. Nola ikustetan Azpeitiko tanborradi 2050 noin bezalaxe. Ez dut ikusten horren besteko iraultzi emangoan tanborrada bat izangoan iken uste, usadillo horri heltzen segiko zaiola tradiziun izenien. Uste traizio iteko ere badaola, eta asko gustatzen zaten esaldi bat da gainea. Bai, traizio iteko da. Ainhoa, topaldezu Danborra? Bai, oin bai. Emakumi eta tanborradie, nik zango nuke, oindala 40 urte intzan aldaketa beharrezkue, herritar danok parte hartu dezaun, inongo genero bereizketa ikin gabe. Kontzientzi propilu eukitzen azten aizen momentutik emakumi eta tanborradi izen da buruko minuts bat. Gatazka da lotzetan hitze emakumi eta tanborradakin. Ni festie. Tanborradien iragana, oraina eta etorkizuna. Alaitasuna. Askatasuna. Pertsoni eta tanborradia. Gozau eta ondo pasau. Ondo pasatzeko modu bat. Ondo pasa izen deun, eta, hortxe, gozain deula, eta arro egile esan, Azpeitin, neska eta mutilek dano parte hartze deulako, inungo folloirik gabe. Yo estoy de acuerdo con que salga la mujer en la temporada. A mí me gusta, no todos hombres, no, me gusta que salga la mujer. Azkenin, emakumi tanborradan atatzie, izten dela emakumin feminismun aldeko pauso bat gehiago, eta pauso bat gehiago lortzeko azkenin feminismuek nahi duen berdintasun hori. Esango nuke, naturaltasunez egin dan prozesua. Bere egunerokotasunin, sin más, gauzek alaxe etorriko eta alaxe hartu berdin, puntu. Emakumi edo tanborraten ekintza kulturala da nortan, gauz logiko bat, ota bat garran mende. Emakume danok biziberko genuken esperientzi bat. Berdintasunea alatzegean.
Bai, emakumeek gaurra joan behar dule, tamborradi gaurra joan behar dule, eta alkarrekin joan behar dule, eta gauzek hobetzen joan behar dule, eta gora azpititek gora gure tamborra da.